are looking out, Tximaz ezagutu nuen, denboraldi baten egon nintzen Kikaran lanian, eta beha, nola Kikaran gainean bizitzen, jestegoan egunero, kainatxo bat hartzea, o lan aurretik kafi hartzea. Umetan ja argi zitzakan, heldutan ze izango zen. Ja urte batzu dira, ezagutu nula, utxi gora izango zen 80 markadan. Eta ezagutu nuen, Sakana jatetxean, Sakana tabernan. Orduan, taberna hori eramaten zuten bere zenidea. Bere gela diseinauta zitzakan, ja. Surfeko taula, bizikleta txoperra, gitarra, bateria. Ziginean hitz egiten hor musikataz, eta Kiobaken eta beste talde batzuetan ibili zela. Ni orduan Okei Korral taldean nebilen, eta beare proiektua zakan, zer egiteko, eta berandu xo intzuten Kiobak. Eta proposatu zian, bere lokalea jun eta beste lagun batzukin eta gehatzea eta jam sesionak egitea. Deitu genion Cangrejo sesion, Erlazioa hasi ginen eukitzen, musika guztoko eta horrela hasi izan da. Hemen aurkitzea lehen esan bezala Kiobak taldeakin, Biztalegreko lokalian, eta nire onduan da Xabi Laskibar, iso? Kaixo. Izenak Kiobak arrazoi bategatik jarri zinuen, arrazoi konkretu batik, o bestela? Ez, simpatikoa zen izena eta gure nahiko indilua geha eta gutxi gora era hortik, beste ozer gauza jarri bezala. Beha bateria joan zilean, txikitatikan, argi zitzakan, aita atabala jotze zilean, eta aitakin txikitatikan, atabal ritmuak eta eramaten da ikasita zitzon, junuan galdetzea zenba balio zuen da, eta esageratua garaietan gaina, nahiko zilean, Amerikarra, alakua, fitxauta eukiko zilean, da esageratua zenba balio zuen. Daron zeintzun, galdetu eta horren nagailu sartu eta ze gaiekin da zeuden, ze errajekin eta hartu, moldia prestatu, laminatu egurra, dana bateria behakin zilean. Lotzarik ez duzu, itxura horrekin joan. Lotzarik ez duzu, nire luzea dudala, anaia berriz bikain. Gura daien gogoko, ni berriz ardi beltza. Gauzak ongi ez doaz, beti da kontu bera. Berdin egin dakoak, zer moia niretzat da. Lotzarik ez duzu, itxura horrekin joan. Lotzarik ez duzu, ze pasa? Denetik itezu, produzioak, instrumentoak eta musika jotzezun, Dio harakajunen, adibidez, kontrabaldiakin eta beste instrumento pila batekin esan da eta egin, esan, ze berdeu, kontrabalde bat taldeantzako, harajuntzeko eta kontrabalde bat, tipo, nola itea hau esto, kontrabalde bat, balde bat erosi, pinpan, eta instrumentu hain. Eta ez bakarrik itia, eske gaina, kriston instrumento onak, ni daskat baju bat eta gitarra bat behak indakoa, eta kriston instrumento onak, ez?
behakin harreman handia esan nuen, beha luthier bezala, nahi konpontzen zin gitarrak eta hola, eta beti problema txiki goratzen naiz, egun batian jo nintzen, gitarraren zekila egin, hola pusketa pixka puskauta zehola, eta nik esan nio, hau aldatu inberkoa, eta ez, nik horrei enpaste bat ingo jat, eta nola enpaste, hortzan egiten da bezala, enpaste bat, oan nizkinan, eta intzi nolako konponketa bat, eta jode, 20 urte eta geho, eta hoen digan hortziok enpaste hori, eta pentsaz nolako, oso fina esan lanien, hori bai. Beti bere bizitza profesionala kumplitu itexean, eta huan luthierra edo musikoa edo saltzerua lan ordutikan kanpoa. Eta gaina nik esan itxon, holako kalidadia lortzen jatzea izen momentuan, ja musikoa ja ireatzetik daudela, taldearra utzizak eta hasia esate zitzar ez. Guan gehiago, bauxe, erronkak, ez? Txima esan tipo adimentsua, oso inteligentia, ez? Berekoia, oso itxila, gauz batzuetako, ez? Eta gogorra, izaeraz oso gogorra, baina barrutikan, ez dakit, arrautza ez bezala, ez? Kanpotikan gogorra, ematen dula oso gogorra dela, baina barrutikan zonbiotza. Proiektu bat zitzakanean, txakurra bezala heltzen zitzon, da buru belarri gauta egun, ez zitzan askatzen. Denbora guztia proiektu hauan lortu arte. Ne uste zan hori buru gogorra, eta nire mintza eskuzabala, hori bai. Ez zuen makina bat duen, ez zuen gehatzen. Denbora guztia hobetzea, hobetoitea, lorpenak argilaguak izatea, holako txea, eta pertsona bat ez zitzakaran limiteik.